Eta eskuak eserakoan, hasiko da, bigarren laizterketa. Manga hau edo, horako zerbait. Aberadi, aurrak, gurasoak, eta beste ikuse edo zera guztien txaloak eta laguntza beharko dute, zera, motorista on. Bueno, a ver, hiru esaterakoan hasiko bera, Zure aparatu behar atzotik. Ados? A ver. Bat. Bi. Taur. Kepa. Atzotik. Venga, motorra. Segi. Hola, venga, equipo. Hemendik, cuenta. Hemendik. Segi, aurrera. Gurasoa kusegite lagundu bultzu pixka bat. Guazen horren duile, lehi ebizinean. Duile, beste buelta bat eman barko dute. Beste buelta bat. Beste bila bat, hemendik. Eta bigarren duile bat eman barko dute. Bestela, segi. Aurra, segi aurrera. Paso. A ver, naranja motor donakin, Ducati edo Ducati horretik. Segi, beste bueltatik iban, ez duzu nahi? Bueno, bukatu duzu. Hale, boxetan sartu da. Hor jarraitzen dute, misikoak horren du dire, azkenak ere bai, denak arrapalada, nasiak, zer hotxak, zer motor hotxak, ikusleak, pose zoratzen, animatzen, eta nahi guztoko behar misikoa, eta bat, kasko bidera, Eta batxe itxura lego bizikoa,